Egunon, Ana naiz, eta gaur badako kideak atarratzera etorri gira Bekaturosen bigarren ediziorako. Goazen elgarrekin ikusterat nolakoa den Siberuko queer giroa. Ale, zatozte! Egun Dila nuizu eta Eskoziako nuizu. Wow, etorri zira Eskoziatik atarratzera Bekaturos bestara gaur. Be bai, espres hasibi honentako. Delianiz eta miarritzekoa. Entzun nuen iaz biziki momentu polit bat izan zela. Beraz, aurten erabaki nuen ditea, ikusterat zer pasatzen den demen. Emilia naiz, Orjuñakoa. Eta Nieto naiz eta Orjuñakoa ere bai. Zertara etorri zaizte gaur? Mementuan bat pastera eta gure ideiak partekatzea ere bai. Lagunek ilan eta zigarri ideia izera txeman nizun. Oso goxo duzu holako egunaldi bat holako aldarrikapena ikustia Sibeun edo non. Begiran hori atxeman dugun hemen klakeko lagunak. Yepa! Zenako etorri zaizte gaur? Disfrutatzera. Ongi pasatzera. Zer egitera etorri zaizte atarratzera? Mozkortzea. Mozkortzeatzu. Baina bainat. Parada botatzea. Parada botatzea. Ondo pasatzea. Ondo pasatzea. Kriston giroa da hola esan dugute, eta aburitu zaigu zara zerbait hola oso berezia, festa queer bat, ez dakit zer, Donosti nolako gutxi daude gehiago esan, eta horren esan dut zeba ez honea etorri. Festa bat, baduna potentzial handia eta babestu behar dena gainera. Ez egota betiku erdigunen, eta oitare joa eta bezkatzen dugu gure gana etortzea jendea, baina gero ez dugu alderantziz egiten. Ni Marianik Jori atzigikoa. Ni Maider eta atarratzen bizi. Aurten aurkez dizugu Refosta eta Atxalili kolektiboaikin, Bekaturos egunaldia. Zergatik erabaki duzu antolatzaileak olako besta bat egitea. Lekia usteko libertatia, bakotxa izan dadin, nahi din bezala, jus bizi dadin. Lekia hartzeko erraiteko, bai posible duzu, guk sustengatzen zutiegu, bizigitin jus. Ikusten duzien bezala, jatean itxuiantu daunat. Ni antolazale gisa izigar ikutenuz, zinez kuntengititz ikustia zahar, gazte, sibotar, hegoaldeko, nun nahitik jinik den gentia ospatzea justo libre izatie, barnekaldia. Ni Maika Osasekua eta ni Maider Zalgiztarra. Egitarauari begira, zerk gogo gehiena ematen dizue? Be ordea izan den martxa hori bikaina zen, eta enustez gehienak ere dingira altxalilixo ikustea berriz. Ikusi ditu kontzertuak, ibili gira banderolarekin. Txarangai bai zigarri untxazizun karriketan, giro oso goxua. Zuentzat zer da Euskaldun queera izatea? Euskaldun pija. Pija. Queer. Queer! Zu izaitea eta ongi izaitea eta ongi pasatzea. Disidentzia. Oida, Normatik ateratzea. Iraultzaileak zaizte beraz. Behartuta gaude. Gora iraultza beraz. Gora. Ahatsuntan bekatuak eginen dituzue? Bai, ez? Sorpresa hori. Behar ez dakigu. Bestan beti den da bekatuen bat, ez? Uste du? Ez nago bataiatua beraz, evidenteki bai. Bon, barka Hipolit, baina gabuntako bekatuentzat nire prestatu behar naiz, beraz laster arte eta gauan!